Eta eskuartan daukadan liburu honen itzultzailea, egile ez dugu zango itzultzailea bai gaurekin, Garazi, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, Silvia Plazen eleberriari buruz arituko gara. Aitzakiarekin, hau aitzakia dalako. Bai, aitzakia solastatzeko pixkat. Alkar batzeko, izaten dugu, bueno, txalaparta argitaletxean basabiltze editore lanetan eta izaten dugu, bueno, badaukagu guk gogue beti, sortze lan berriei eta euskal idazli eta, bueno, bati zabaltzeko, lehioak zabaltzeko, baina salbuespen txiki bat egingo dugu. Beste, beste, ze garrantzitsua den bai gure hizkuntzan honelako klasikoek jasotzie? Bai. Zorionez, bueno, badauka alde on bat izatea hizkuntza ez normalizatua, eta hori da, halako maestralanak oraindik ere ekartzeko ditugula, eta beraz, pozgarria da zuenean ere halako lekua aurkitu izana Silvia Plazek. Eta apurtxuet biografikoki be, esango nuke, bueno, karamelo bat, hau, pelikulako bizitza bat izango litzateke, apurtxuet amaiera tragiko horrekin bere buruaz beste egingo duelako, pelikulak ere eginda daude, besteak beste berari buruz eta liburu asko idatzita eta, apurtxuet, nor zan bera? Bueno, esanen nuke Silvia Plath iristen zaigula beti holan zertzela loditan, ezta? Badakigu, umetan halako promesa horietako bat zala, 8 urterekin lehenengo poema argitaratu zula aldizkari batean, badakigu aita kutxuna, oso kutxuna zuen, eta ere 8 urterekin hil zitzaiola, badakigu 17 urterekin lehenengo ipuina argitaratu zuela aldizkari batean, baina oso tematia eta ambiziotsua zela ere badakigu, zeren lehenengo ipuin horren aurretik 50 uko jaso zitun, eta beraz, bera tematzen zen, eta badazokan sinesmena literaturangan, ezta. Eta, gero, Cambridgeen egonaldia egin zula, eta hor senarra ezagutu zula, Ted Hughes poeta handia, irakasle ere ibili zela, bi seme alaba izan zitula, eta zuk esan bezala, azkenean, Londresen egondako mendeko negurikotzenean bere buruaz beste egin zuela, ezta? Eta orduan, hola nahi egatzen zaizkigu bere berri, egia da, gero 73an hil zen, eta ordutik ona asko publikatu da berari buruz, bai memoriak publikatu dira, ikerketa lanak publikatu dira, gutuneria publikatu da, bere egunerokoak publikatu dira, eta beraz, asko hazi izan da, bere inguruko bibliografia guztia. Bera bizirik dagoen artean bi liburu kaleratzen dira. Hori da. Bera bizirik zala The Colossus, No the Poems, poesia bilduma bat, eta gero hain zuzen beirazko kanpaia, hau ez da, eleberria, eta publikatu zuen Ingalaterran eta Victoria Lucas ez izenarekin. Eta hori izan zen bakarra, eta gero jasozun bai Pulitzer saria hil ondoren poesia bilduma batekin. Eta esaten zabiltzena, biografikoki oso ezaguna, besteak beste, eta beste autore batzukin eta askotan emakumeekin ere gertatu da, eskutitzoiek bere senarrarekin zuen harreman hori, joan etorrikoa, apurtxuet zelan ibili ziren, ezta? Gero, senarra beste emakume batekin dagoelako, arepe bere buruaz beste egiten du, nahi dut esan hau bastante ezaguna da, goiz hori, labe barruan sartzen du burua. Bai, holan mitologia guztiak, esaten du, nola prestatuzun seme alabentzat gosaria, eta gero itxizala sukaldean, eta hori da, bere buruaz beste guntzula gasan labeakin, eta oraindik ere interesa sortzen du bere lanak, eta hain zuzen duela 2 urte argitaratu zen berari buruzko biografia bat, 1000 orrialde baino gehiagoko lan bat da, eta Heather Clarkek idatzia, eta gaztelaniara aurrekoan ikusi nun itzuli dutela, eta pixkat aldarrikatzen du hain zuzen, guazen klixetatik arago, bere obra berreskuratzera, eta behar bada, nola berearen heriotzak pixkat itzalpean utzi duen bere obra, pixkat hori argitara ateratzea. Eta hain zuzen, guri ere, txalapartan iruditzen zitzaigun, heldu den udazkenean, urrian esanen nuke, 80 urte dira Silvia Plath sortu zela, eta ze ospakizun hobea bere lana hain zuzen zabaltzen jarraitza baino. Esan dugu 73. urtean kaleratzen du, liburu hau bere eleberri
bakarra, handik hilabetera edo hilko zan, eta esan dakue, mito hori guztia eta segurazki titularrean geratzen gara danok sakondu barik obran, eta 70ko hamarkada hasierako 73ko liburu hau gaur egun irakurtzen, eta zenbat gauzarekin bat egiten dugun, gaur egungo emakumiek bai, irakurtzen zabiltzelako, eta esaten zu, zer gertatuko zitzaion apurtxuet biografikoe badalako, gertatzen dana, guztia fikzioa da, baina, klaro, bere biografietek badauka, esaten zulako, sasoiz kanpo dabil. Aurreratute dau, edo bere sasoiak, bere gizartiek, bere sasoiko arauek ez diote guzten, segurazki, behar zuen askatasuna izaten bez. Bai, hain zuzen kontatzen da ez neska gazte baten ibilerak, Esther Greenwood da protagonista, eta beka bat lortzen du New Yorken hilabetez egonaldi bat egiteko moda eta literatura aldizkari batean, erredaktore edo editore laguntzaile. Eta pixkat oso modu axalekoan kontatzen dira neska gazte talde baten ibilerak, oso giro apartxua edo islatzen du, eta hori kontatzen da batez ere lehenengo erdian, eta hor protagonistak alako giro dena parpaia eta distira den giro horretan ikusten du bere burua bidegurutze baten, ez? Bazuk esan bezala alde batetik ikusten du jarraitu beharreko bide bat, emakumei erakusten zaigun edo erakusten zitzaien bide bat, non familia osatu behar den esan nahi baita senarra eta seme alabak izan, edo berak hori ere desiratzen du beste bide bat literaturan eta idazketan karrera egiten dutenena, ez? Baina ematen du bi bideo horiek ez direla bateragarriak eta aukeratu beharra daukala, ez? Eta hor narratzaileak Inkalarrian ikusten du bere burua eta hain zuzen bigarren erdian edo hasten da gainbehera batean gizarteak erakusten dizkion edo genero rolak eta arau horiek bete ezin da edo aukeratu ezin da edo horiei jarraitu ezin da, ezta? Eta hor hasten da gainbehera nolabaiteko gainbehera emozional batean. Zure talentua nahi duzuna, kasunetan, idatzi edo poesia idatzi edo, klaro, edo emazte izan, seme-alabak izan, baina aukeratzen duzula aukeratuta, hanka sartuko duzu bai, sentsazio hori. Segurazki emakume guztiok daukaguna gaur egun bai, baina sasoi honetan segurazki gehiago bai. Bai, pentsatu behar dugu 50. hamarkadan idatzia dela, eta egia esan, pixkat garaian ere kokatzen da, ez? Zuk aipatu duzu, aurreratu dagoela eta garaikoaren alaba dela edo, eta esan behar dugu, bigarren olatu feministan garaitsu hortan idatzi zuela, eta garai hartan, aldarrikatzen zen emakumea, adibidez bere gorputzaren jabe dela, ez? Gaur egun oraindik ere ematen du gainditu gabe daukagun hori, eta haunitza agertzen da gorputza liburuan, eta badago nolabait garaiarekin dialogo bat, ez? Hortik edaten duelako plazek, ere bai, ikusten da nola, beti ere dikotomia batean, emakumea eta etxea eta gizona eta estatua lotura hoiek irauli nahi zituzten garaiko feministek, eta hortik azkenean edaten du Silvia Plathek, eta hori adierazten da liburuan ere. Publiko pribatu famatu hori. Arrastaka daramaguna, eta badatorrena, eta olatu ezberdinak feminismoan, laugarrenan sartuta gaude, eta bestelako arazo batzukin eta bestelako indargune batzukin mugimendu feminista ere bai, baina, esan dakue, bigarren olatu feminista horretan, estatu batuetan eta badagoelako mugimendu handia, eta Silvia Plath esaten dalako, eta bada referente garazio horrena guztiarena. Bai, hartu daia, nahiko liburu mugarritzat hartu izan da, eta hain zuzen,
garaikoa dalako, baina egiten digulako zuk esan bezala oi hartzun, ezta? Eta adibidez, hori Maialen Berasategi hartu zen horretaz, zuzendu baitzuen berak liburua, eta berak itzuli zuen emakumeagandik jaioak Adrian Richen saiakera literarioa, amatasunaren esperientzia eta instituzioa aztertzen dituen hori, eta berau hartu zen badago esaldi bat, hemen Silvia Plazen liburuan agertzen dana bestean, ez da? Eta pentsatzekoa da Adrian Richek hartu zula hemendik esaldia, zeren bestea 76koa da eta hau 73koa, ez? Orduan, ikusten da dialogo bat badagola eta behar bada elkar irakurtzen zutela ere garaian, ez da? Horre kezka berekin zebiltzan. Badago aukera, Silvia Plath, euskaraz irakurteko bai, Astizek eta Kanok, orain zuk eleberria dakarzu, baina apurtxo bet pentsatuta be, ze berandu datorren zelan ez daukagu orain arte, ez da? Esan didazuna lehen, apurtxo bet, liburuan ez talako ezer pasatzen eta dana pasatzen da. Bizitza pasatzen da. Dana. Hain zuzen hori dira, abiatzen da oso esperientzia pertsonaletik, ez? Ematen dut, holan da abia puntua, agertzen da matasuna, eriotza, agertzen da gorputza, esan dugu, eritasuna, baina baliatzen ditu horiek gero oso ur sakonetan sartzeko, ez da? Eta oso gai kolektibo eta arantzatsuak jorratzeko, ez? Dela suizidioa, dela abortua, dela sexua, dela eromena. Eta orduan gai haunitz ukitzen ditu eta beti ere oso modu xaloan, oso kontaera harinean bezala, eta orduan behar bada kontaerak berak pisua jartzen dio esaten dabilen horri, ez da? Esaten duzu, eramaten zaitu holan oso modu harinean, ez zaten zu, baina hemen ari da hontaz, edo hemen ari da esaten, edo hemen karikaturizatzen du, beste hau, ez da? Orduan, bada, Maialenek Berasategik erabiltzen zuen durduzagarri hitza, eta gira da, ohartzen zarena, esaten du, oraindik ere halakotan bagabiltza gu, ez? Naiz eta hori esan bezala, zaharra edo baditun urte batzuk, iaia 60 urte baditun, baina gai asko dira, bai.